Amenda, ja, epaile lanak eiki ebeste izaten erresa, eta askotan ezain atze gine, baina einen bierri zen dabe. Hor, eki dabe, irugarrenaren postu gaz, horako, bueno, bakarrik esan deuzte, ba, biñarteko, biñarti, ba, bat aukeratu bierri zen dabela, eta kanpo geratu dena, ba, naiz eta irrintzize oso ona izen eta emaitza oso ona euki, ba, denporaz oso labur geratu dela. Ez dakit hori aituko daben hor geratu denak, baina oso laburre, 7 segundu eta erdi, eta, klaro, urrengo goaz, 10 segundu ko luzeri euki dago, orduan. Ba, bueno, badakizue, honek bi errok ezti errezak izeten, eta gaurko emaitza, ba, onan geratu da. Hirugarren sarizie, A ver. Hirugarren sarizie jasoko da, ia, ondo esatotan. Hirugarren sarizie jasoko dau Lorea Zarragoikoetxea.